Kaixo laguno kongi etorri lastotxapenen kanalean, ni lastotxapen naiz eta behin gontan Total War Warhammer dakarkiz zuet eta atera den ipotx berri bat erakustera noa. Ipotx honen kodea Games Workshopen eskatu aldu zue, doainik da, eta bere izena da Grombin, da, lenano blanco. Ipotz gehien moduan akora sentuta dago, korazak zuntzitzeko oso aproposa dena, eta eskuz esku oso ona dena ere. Eta ipotz hau agertzen da ipotzak gehiago behar duten momentu. Eremen resistenza al subjetil esamabost, bajari hogeita bost, oso nada karga jasotzen, unitatea zaintzeko oso nada eta borroka oiua egiteko ezun daiteke basoan. Buskaldo bersarios, ba hori guzti duten moduan, masakarte tal moduan, eta dauka bomba zegadora eta gerlariak, etxaien gerlariak gelditzen dira momentu batzuetan geldirik edo itxuturik, eta ikusten duzuen moduan ba gorputzezko defentsa, abiadura eta liderazgoa galtzen dute, eta hori momentu zehatz batean ba oso baliagarria da. Eta gero Grombindales dauka beldurrik, berari bakarrik uzten du eta 33 segundotan zehar ez du iesik egingo. Gero meditu objetuak, yelmo runiko, jarriko dizkigu labiak. Eta liderazgoari 16 puntu ematen dizkio, hori posizioa mantentzeko eragin handia dauka. Eta gero hemen Natxa Runika Grombindal abiadura handia ematen dio, eta kargatzerakoan 118 ematen dio inkargari. Eta etxaiari desanimoak ematen dizkio, eta -16 liderazgoari osio garrantzitsua da. Orduan jarriko du Grombindal Karl Franzen kontra, eskuz Galmaraz eta Reinaiko kolmilloarekin, eta ea nolako bataia tertzeko gu Galfren modua beraren gana jongora horrok egitera. Eta ipotxuria ikusteko aukera izango dugu beste heroi baten aurka. Baina lere Karl Franz beste heroieki, beste espezie batzuetako heroien kontra, ba, heroi oso nada da. Beste heroiak izan nahi dira imperioko edo gizakin heroiak, baina asko ez ere indartsuagoak, ba, ipotxak oso gorrak dira, orkoak oso handiak dira eta kristo muskulak dituzte, konde vampiroak oso gerlari indartsuak dira eta beldurra sortzen dute, eta gauzarenak bantxeko parezido. Orduan, ziko dugu habilitatea hango dira eta erakutzea. Oinez joango gara ziera batean Karl Franzen kontra, eta horrela segundu hauek ba liketa gehien lortza lortu.
Laster, hasi garrantzitsu izango da karga egiterako momentua. Ez dugu presarik. Zerakoan botako diogu argazki bat. Ipotxa de Garon Bindal Iresua dauka, bi eskuko arma moskatuta dagoen itxura. Eta atxean bere ekipajka. Un segundu, eta ere ZUBOR! KASOK! Zagango gara. This takes me back. Eta gertu gaudenean biago esartu dizkiogu. Ez dago hain txartu, eh? Horatzen gel Franz. Argi izan da oso potentea. Venga ya, benetan. Eta bizitza. Ikusten duzuen moduan ipotxa konduen izan Karl Franz dagoela galmarzekin ez dori eta ez duela garra de muerte bere grifoa. Horrekin gauza ezberdina izango litzateke. Ikusten duzuen moduan, osea, eralitu bakarrik hiru habilitate eta oso erraz garaitu dugu. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero dut gustokoa izatea, eta hurrengo baten ikusiko gara. Agur!